Bermeoko EAJak Suntzezko ontziolaren inguruko bere hausnarketa burutu du prentsa oharbidez. Bermeoko EAJaren hitzetan, EAJak lanean jarraituko du Beira-Suntzezko ontziak eragiteko jarduera hirigunetik aldendu dadin. Auzokideek lizentziaren gainean aurkeztutako elegitea atzera bota arren, alderdi jeltzaleak uste du epaiak agerian uzten duela EH Bilduk zorrotzagoa izan behar zuela lizentzia ematerakoan neurri zuzentzaileak eta kontrolekoak eskatzerako orduan. Aurreko gobernu taldeak gogoratu EH Bilduk jarduerarako lizentzia defenditzeko erakutsi duen jarrera gogorraren aurrean, dio EAJ-PNVk, EAJak gogorarazi du epaiak ez duela esaten lizentzia ondo emanda dagoenik. Gainera, jasotzen duenez, jarduerak arazo larriak sor ditzake herritarrentzat eta ingurunearentzat, eta araudia guztiz eskasia da. Horregaitik, prozesu osoan zehar, EAJak eta oposizioko ganerako taldeek indarrak batu zituzten auzokideekin batera osasuna eta segurtasuna bermatzeko neurriak eskatzeko. EH Bilduk zorrotzagoa izan behar izan zuela dio EAJak. Hildo horretan, EAJak gogorarazi du, oraindik ere argitu barik dagoen hainbat kontu daudela jarduraren proiektuaren inguruan. EAJak modu aktiboan eta pasiboan eskatu du bere alegazioetan planteatu zituzten eta inoiz argitu ez ziren lizentziaren inguruko hainbat puntu argitzeko. Ontziolaren gehieneko ekoizpen gaitasuna eta ondorioz biltegiratzeko gehieneko ahalmena beste gauza batzuen artean. EAJaren hitzetan, EH Bilduren jarrera prozesu honetan oso permisiboa izan da. Horren erakusgarri da, oposizioko hiru talde politikoek eta auzo elkarteak errekurtsoak aurkeztu zituztela lizentziaren aurrean eta horrek ez zirela inoiz modu ofizialean ebatzi edo erantzun. Hori dio EAJak. Hori dela da, auzo elkarteak administrazioaren isiltasunaren aurrean epaitegira jo behar izan zuela. Permisibilidade hori 2011an alkatetzara heldu zenetik egiaztatu ahal izan zen EAJaren hitzetan. Pabilioia eregiteko baimena ez betetzeagaitik zigorra 8.000 eurotik 500 eurora jaitsi zuten eta salatu du Bermeoko EAJak. Epai horrek bertan bera utzi du EH Bilduk erabiltzen zuen beste argudio nagusietako bat, dio EAJak. Epaiak 3. puntuan Eusko Jaurlaritzaren txosten teknikoak aukerakoak direla eta ez lotesleak azpimarratzen du. Beren beregi naita kontrakoa xedatu ezean, eta beraz, EH Bilduk zorrotzagoa izan behar zuen jarduerea gauzatzeko bermeen eskakizunarekin EAJaren hitzetan. Horregaitik guztiagaitik, EAJ-PNV jarduera hori hirigunetik urrundu behar dela defenditzen jarraitzen du, portuko plan bereziaren 3. aldaketaren proiektuan jasota dagoen moduan. Planaren aldaketak eskaintzen digun tresnan oinarrituta, beharrean jarraituko dute EAJkoak jarduera hori beste leku batera eramateko errealidade bihurtu dadin. Horixe, adierazi dute Bermeoko talde jeltzaletik.